Gaixo lagunak, eguerdion, hemen txenao, posposik, bi musikerokin, patxuko dira. Ez, patxuko naiz. Patxuko? Bai, patxuko zehazu, patxuko zara ordun. Patxuko naiz. Patxuko naiz? Ez, patxuko naiz. Ordun zuzea patxuko? Ez, patxuko bera da. Taldea patxuko naiz. Ai ama. Bueno, koxinatzen baldakizue. Pixka bat. Pixka bat, Bai. guantxe argituko deudana. Patxuko baten bat bada behintzat hemen. Adi lagunak. Adi, Bueno, argitzen hasi naiz. Patxuko naiz da taldean izena. Bai. Iaiz Patxuko, abeslaria eta oiana tekladu jotzailea, ezta? Ongi. Orain ondo. Bai. Hasi naiz. Gaina Berotzen naiz, ari zara, eta naiz liluragarria, ezta? Bai. Ona. Bueno, zukalden zemuz moldatzen zete esan dezu erdizka? Ingo zuen zerbait etxian, ezta? Bai. Bai, zerbait bai. Gaina zuek esku fina dazkazu eta hotzata, Bai. Gure modura. Bai. Baina, izan oso serio. Ez, seguru ondo pasako deula, seguru. Eta errezeta bikain bat, ingo deu oilaskua ikusiko zuen asal kurruskari batekin, eta gero beteta eta entxala beresi bat lagungarri bezala. Jaten ondo, ez da? Bai, hori bai, beti. Adi lagunak saio bikaina datorrela. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ebiliko gehan, ados? Esan deun bezala, ingo dugu oilasko bularrak kurruskariakin, bale? Beteta eta kurruskarekin. Betetzeko ingo dugu pesto gorri bat. Eta pesto gorri hori prestatzeko ingo deuna da, bai tomatek eta bai piperra, olio eta gatza pixka bota eta laberatu ingo ditugu. Labetik ateatzen ditugunean, ingo dugu antxuakin, gazta parmesano pixkat, piperrautza, intxaurrak, dena birrindu, eta ingo dugu. Bularra iriki erditikan, barruan sartu, eta baitare kanpotik eman pixkat. Kanpotik emango dugu zergatikan, geho, hemen beste nazketatxo bat ingo dugu. Gazta, oregano, hogi xetua, geho botako dugu limoia, honekin ingo dugu nazketa bat, eta gainetik nola egongo handana gorrituta, hau pasako dugu gainetikan, eta hoi laberatu ingo dugu. Horregatik da oilaskua gazta kurruskariakin, bale? Baitare, geresi tomatek sartuko ditugu barruan labian, eta gero ateako dugu, ja, oilaskua inda, eta geresi tomatiak ondo erreta. Orduan hemen izango da, errezetan oinarria. Baina gero ingo dugu lagungarri bezala, bat, patata, gazta, aguakate eta arrautzakin entxala batiteko, ingo dugu patata zuritu, xerra fin-finetanin, txip batzuk bezala prestatu, orduan plateran azpian jarriko dugu patata txip bezala, gero aguakate garbituta eta hola ere bai txukun jarri, gazta pusketa batzuk, eta arrautza eskaldatu ingo dugu, eta erdian jarriko dugu. Eta gero baitara ingo dugu, batata honekin, dala patata gozua, ingo dugu zuritu, makiltxuak atera, prejitu, eta erabiliko dugu, sobratzen zaigun pesto hau jateko. Hola, Gozua, ez? Oso gozua da, bai. Eta patata, hola, laranja kolorekoa eta gozo gozua da. Eta, bueno, beste gabe, hau esan da lanian jarriko izuet, eta aldi berian elkarrizketa bat ingo dugu, bale? Oso ondo. Venga, emango izuet, zuri gailua nola ez, behitu, bidazkat hemen. Zerrekin moldatuko zate hobe, zue banatu nahi dezuen bezala. Igual hau. Eta hik hori, bale. Ik patata hauek zuritu eta fin-fina moztu, eta zu hau bastoitxuak ingo dituzu, bale? Gero prejitzeko, eta, bueno, bilak prejitzeko, bat entxalan jartzeko, eta bestiak tentenpie batzuk iteko gehiago jateko. Eta nik ingoetena da, azteko eta behin hauek laberatu, eta baitare, jungo naiz gainuntzeko gauza prestatzen. Bueno, bikote... Zenbat gradu jartzen dituzu, hori egiteko gero labean zenbat graduak? Zenbat gradu, badakat, 200 graduta, eta ingo deuna da ordu erditxo bat. Ordu erditxo baten, ja, erretak egongo dira, bale? Zukalden gustatzen zaizu ebiltzia? Bai, ni beti. Beti biltzezea? Ni bain dela gutxi, hasi nahi. Bai, zein dia zuen errezeta erreginak, a ber, ze prestatzen ekik?
Bueno, erreginak ez. Erreginak, konbidatu badator etxea, norbait, ze prestatzen dek, eukiko, batzu bak hau. Erreginak erostun ditu. Ez da sinister, eukiko zu oleatza, edo gixatun bat, edo porruz alda, oso eukiko zu, ez da? Bai, ez dakit. Arroza gustatzen zait egitea, bai. Arroza? Eta, bai. Ondo. Gero, saiatzen da beti, ez dakit, improvisatzea pixka bat, eta hori. Baina gustatzen zaizu zukalden ibiltzea, ez da? Bai. Hori, garrantzitsua. Bai, etxeanik egiten dut. Gustuakin beti ondo atertzen dira gauzak, osea, que... Eta zuk, zein da zure errezeta erregina, zer prestatzen dezu? A ber, igual da oso erantzun oikua, baina esan diate egitela tortilla patata oso goxua. Ikan, ez da erresa, goxo goxua egitea. Ona bai, baina goxo goxua... Tipula edo ez tipula? Tipulakin, oso ondo, bestela ez zanain goxua izango. Zu tipulakin edo ez, Patxiko? Tipulakin, bai, baina, jode. Ekin behar da, pasadoen astean errezitzea nola... Errezitzea tipula? Bai, igual kistu indarra jarri nuen hola. Txikikilak igual, finekilak. Egin behar da handiagoa, no? Pixka da handiagoa, bestela botatzen zu patatakin batea egitea, eta patata egiteako txikilak uste mazu tipula erriten dira pixkat. Baina patatakin batera, hori, egiten dizke batzuk nik egiten... Segun tamainua. Nik aparte egite ditu. Azuk aparte itezu eta gero juntau? Bai. Hala, behitu zen teknika, hola bat izu erretzen. Bakoitzai bere puntu harrapatzea jozu, ez da? Bai, ez dakit, igual jarri nuen gehiagi edo ez dakit indarra, eta igual hobeto da itxoiten pixka batez, eta jartzea erdilla. Bai, erdi txuixa marraite eta bukaeran eman egurra, jakurruska pixka gelditzeko torrefakto pixka, baina hasieretik egurra ematen bai oso, tamainakin kontu zibili jarra. Hau ondo dago edo... Ezin hobe. Hoi prejituko ditugu, hauek organikoa bota, patatakio prejitzeko hementxe jarri, eta belaxe jarriko geha masa. Jode, lan gutxiak azuntako, hain askarrak zeate. Bai, ama. Bueno, bideoklip berri egin berri dezue, ez da? Bai, egin dugu. Hondarribiko eta Katalunian artean, egin dugu, hondartzetan eta hori, Hondarribiko hondartzan eta Kataluniako hondartzan la pegatina grabatu zutenan, bideoklipa. Eta gero Hondarribian, Lisi Garziak eta Patxuko naiz batera egin genuen irudi batzuk eta hori, hondartzan. Eta denak elkartu, eta, polita geratu da. Gainan pistolainoa egiten zuen, egun berezia izan zen, eta geratu da pixka bat argia nahiko polita, eta hori. Eta bila eta triste eta pentsatzen duten zala polita geldituko, edo ze gerda? Geratu zen, triste ez zen triste, zen oso polita. Bere ikutua eman zion lainoak, ez da? Bai. Gainan izan zen, egun berdina sartu zen belero, antxinako belero bat egurrezko, eta izan zen oso berri zen, baten zuen prestatuta zegoela, eta baina pozik geratu gara, oso bideoklipa oso, ez dakit, humildea da, baina oso pozik gaude, eta jendea ari da mugitzen, eta ikusten. Egia zen gaur egun, diskak ateratzea eta olako gauza behar baina ezkenian bideoklipak eta inin berdia, jendeak ikania oain musika irudiakin batea ikuste asko, ez da? Hori gertatzen da, bai. Gero gauza txarra dazkare bai, baina ona azkenian inin bierda, ez da, gaur egun. Aldatu da, ni gara mate urte pilo bat, musikan, urte pilo bat, eta ikisten aldaketa, baina azken 5 urte edo 10 urtetan, aldatu da panorama pilo bat. Lehen ja, jendea gero eta disko gutxik erabiltzen dituzte. Bakarrik igual ateratzen duzu abesti bat edo, eta entzute dutu sare sozialetan eta hori ez. Baina aldatu da pilo bat ikusteko musika eta... Nik adibidez hori ikusten detena da, nik bi seme txiki dazkat, 8 eta 5 urtekoak. Eta, musika jarriko dugu, etxian, askotan, bakizu, beti telebista nahi dute, o nahi dute zure telefonokin jolatu, musika jarriko dugu. Baina, musika jartzezu eta irudia behar dute. Ja. Ez, telefono eskotatu, inbiarrezu bestela egiten du musika eta telefonoa begira jarri. Eta lehen egin nuen, portada, CD-a, kitzak barruan, zen lan musika baina gehiago, ez? Xarma zegoen hor sartuta dana, ez? Bai kolaboratzaileak, bai danak, lagun artean, menga, hola maketazioa eta hori. Baina dena hori, uste dut, kultura hori, gazte artean eta hori... Ez dakate. Jarraitzen da egiten, lan mordo bat hartzen da, baina gero zu esaten zuela, alperri galtzen da igual, ez da? Bai. Pena bada, ez da? Eta esaten dute, viniloak ari dira jende pilo bat ateratzen, baina badakizu, igual ez lehen bezala CD-ak edo hori, baina, jendea ateratzen du, eta esan didate, ez daki beste taldeak Durangon eta hori, zintak. Zintetan, kasetak. Kasetak.
Eta geratu naiz, harritua. Eta guen esatezu zein berde vinilo bat, diska bat, zinta bat. Ez, nik ez duztu jendea nahi du. Baina beste konzeptu bat daukalako, gutxi ateratzen dituzte, igual bosteon kopia edo... Hemen ekarri ziguen beste, behitu hau nola ekarri zuen. Hau gazte batzuk ekarri ziguen, duplakuak, eta hau da behaien diska, txupatxusa. Bai. Eta egiten dute, QR batekin ikusten diaia kantuak, eta pentsatzen de bideoklipak, eta hori guztia. Ez dena aldatu da, pilo bat, Horrekin gaina, bai, kentzen dituzu gazto piloa, ezkenian kantuak eta eskazu igual. Bai. Eta gasto gutxo suposan du, igual jendeak bai egiten edo pendriveak, edo eskulturatxuak, danak hor, zeakin, QR, zeakin, bai. Bai, eratu da, ja gero bakoitza bere... Eromen bezala da, no? Bakoitza bere gaira iriteu, eta gaude... Bere gauza hona dazka, ez da? Mundu guztiantzako eskuagarri daolako, baina gauza hondanak zoze txarra egitzeu, ez da? Zuek zenbat dizka dazkazu beha? Patzuko naizekin... Diska, hiru diska. Hiru diska. Baina, hiru diska atera genuen maketa bat. Eta orain, aurten egingo ditugu 10 urte, jotzen. Orduan maiatzan aterako dugu abesti bat, edo bi abestia, berriro grabatutak, eta sorpresa handi batekin, eta aterako dugu Francis Dr. Deseko abestarekian, eta, animatuko egin zen, eta... Hore, arbat ez da? Bai, sorpresa polita, eta orduan guretzako... Eta beretzako, bai. Bai, izan ziren gustatzen, nik aldetu nion, gustatzen zu abestia, eta bai, jode. Eta, gure ilusioa zen hori, la pegatina, eta gero Dr. Deseon ja ospatzeko, orduan aurten, kriston ilusioa daukagu, lan, bai. Parekotasun txikia dakau, nik bai, nire endabeziko gozotegia zarautzen, irikin nun 2013an. Eta aurten dakate bai, 10. urte hurren. Zela, zu akustiko bat, akustiko bat ingo dira bertarekin. Egingo dugu, bale. Ondo. Bueno, hemen txe, hau botako deu, hemen, organikoa, bale? Ez dizut galdetu, baina ondo moztuta... Zino, eta gaina erabiliko dugu olio hau bientzako. Hemen, nola patata potolo xamarrak dian, ingo dugu hauek prejitu, eta gero txipak bukaeran ingo dugu zu fuertean prejituko ditugu. Galdera bat. Olio berdina. Zenbakia jartzen duzu? Oain jarri diot erdibidian. Zergatik nahi ditut ondo potxatu. Eta patata barruaino potxauta honean emango jot kandela. Eta ordu ningo kanpotikan patata geldituko da kurruskari eta barrutik xamurra. Itea, batu aldaz, guk iten dugula lanian, adibidez, jatetxian, presatzen ditugu patatak potxatuta dazkau, eta orduan esatu dut, xerra patatakin, hartzezu potxatuta eta itezu bakarrik bukaerako prejitu puntua eman. Kanpotikan, baina, tika esaten duzu, marcha pasa una filete con patatas, eta azten bazea patata potxatzen, marcha pasa se va el tío del restaurante. Bai. Iten desuna da moldatu, guk eukitzen dugu potxatuta, eta gero azkenengo ikutu ematen dio. Eta oso onda gelditzen dio. Azkenengo indarrakin ematen dio. Dio, ia 3 minutuan, fuerte, eta ia gelditzea ia patata inda. Eta gora, eskatzen baizu xerra bat marcha pasa, 4 minutuan inda dakazu. Hasi berbazea patata potxatzen, denboa gute zaizu, batzu postrea galten. Musika entzuten. Bueno, eta txori txiki batek esan dien nahiko gozo saliak zeatela, ez da? Hala alda, asmatu du, ez da? Pillo bat, vamos. Bueno, zuit lundu ezagutzen dezue, Donostin dago, 100 tartak iteitu, eta indigo gaur tarta bat, aguakatiana. Guazen ikustea, ikusi zeharra. Kaixo, Joseba, zer modu zaudete? Bueno, ana naiz, ezagutzen gara, zurekin egon nintzen platoan, eta gaur zuek nire etxera zatozte. Zuit lulun gaude, Donostian, eta guazen zuk aldatzera. Venga! Bueno, hemen gaude, gaurko enkartuak bukatze. Hementxe daukagu tarta polita. Momentu batean bukatuko, Eta, bitartean, emetzue, kontatuko izuet nire historia. Hemen ja, 7 urte, daramatzat, tartak egiten, tailerrak, eta dena beti pertsonalizatua. Bakoitzak nahi duen erara egiten diogu bere tarta, bere cupcakeak, edo bere gaietak. Aukera dezakegu bizkotxo, aukera dezakegu rillenoa ere bai, eta nola ez, dekorazioa.
bakoitzak nahi duena. Hau adibidez, laranjako bizkotxoa dauka, barruko krema txokolatezkoa eta kanpoko guztia jaten da. Bueno, orain bukatuko dugu tarta hau apaintzen, jarriko diogu krema, kolorantea jarri diogu eta bukatuko dugu. Hau da, jogurrezko bizkotxoa eta urrezko krema. Niretzako goxoena. Tartak egitearekin pila bat disfrutatzen dute, baina nik uste dut tailerrekin gehiago, jendearen harremana eta konpartitzen dugun guztia, nik uste dut horrekin gehiago orain, bai. Enkargu guztiak bereziak dira, baina adibidez niretzat, izan ditut pare bat enkargu, bat Pablo Alboranentzat, eta Nil Moliner ere bai, abeslariari beste tarta bat egin dion. Bueno, eta dena pertsonalizatua denez, izan daiteke laktosari gabe, izan daiteke veganoa ere bai, edo glutenik gabeko bizkotxoak ere egiten ditugu, bezeroak nahi duen bezala. Bueno, eta gaurko lana bukatuta, jabi tarta hauek prest, eta orain bizkotxo aguakate tarta egingo dugu, prestatuko dugu. Netzako agian bereziena edo sweet lulun gehien eskatzen den tarta horietako bat da. Bueno, gaurko errezeta prestatzeko hementxe ditugu osagaiak. Gurina, irina, arrautzak, azukrea, legamia, gatz pixka bat, aguakatea, noski, eta amapolako hasiak. Eta hementxe, baterkrina gero barrutik betetzeko. Osagaiei garrantzi handia ematen diogu, ze sukaldean azkenean materia prima garrantzitsuena da. Egin behar dugun lehenengo gauza da, banandu gorringoa eta txuringoa arrautzetatik. Banandu ondoren, txuringoa montatu behar dugu. Hori prest daukagunean, hasiko gara gurina eta azukrearekin. Bueno, badakizue, tailerrak ere egiten ditugula hemen, urrengo kurtsoa da nire tailer ospetsuena. Bai, egiten dugu tarta hau, egiten dugu brownia ere bai, eta kukiak ere prestatzen ditugu. Eta gero, apaintzeko tartak ere ikasteko tailerrak ere egongo dira. Urrengo tailerra martxoak 12an izango da, igandean, así que animatu! Gero aguakatea gehitu, gorringoa ere bai, errezetak nire gustura egokitzen ditut, bai, oraingo honetan adibidez, aguakateak olioaren ordez erabiltzen dugu. Egia da gurin pixka bat jarri diogula bizkotxoari, baina gurinik gabe ere egin genezaken. Pertsona bat etortzen denean eskari bat egiteko, katalogo bat daukagu prest, nik eskaintzen diot katalogoan dagoen guztia, baina hala ere berak nahi baldin badu beste zeozer horra saltzen ez dana, egokitzen dugu. Bueno, ia prest daukagu dena, orain falta zaiguna bakarri da. Irina legamiarekin nahaztu pixka bat, atziak bota eta txuringoa jarri. Labea prest daukagu, 150 gradutan eta beroa goitik eta betik. Así que, barrura guaz. Bueno, prest daukagu gure bizkotxoa, bai, ostutzen utzi dugu, moldetik ateratzeko errexago ere beti delako. Buelta emango diogu, eta zatituko dugu erditik, gero betetzeko. Bueno, hemen gure gaurko tarta, aguakate tarta, badakizue hau probatu nahi baldin badezue, edo beste zeozer, brownia, kukiak edo nahi ezuna, edo kurtxo baten bat egin, etorri ona, Suildulu Donostira, agur! Kaixo, Ana, zer modu zaude? Arrain desuna, zer pastela, gustatu zaizue, aguakatena, berexi, Buen 10. Baina goxua, beti Bihar berriro. Bihar beste baten bila. Dana goxua iteguanak, horrela jarraitu, tago hemen jarraitu berdeu kosinan. Bezarka da hondi bat. Bueno, hemen txe, atea deu, bai piperra eta bai tomatia labetikan. Eta inbiar deuna da, behitu, gaina magia egiten deu, eta pixkat ostu zaigu ja. Inbiar deuna da, barkatu. Bueno, hau kendu mendikan, kontu zibiltzeko. Azala kenduko jau, pepita kenduko izkiou, tomatea azala kendu, eta ingo deu, birrindu, esan deun bezala antxuakin, intxaurrekin, piperrautzakin, eta gaztagotako jore bai, bale? Ordun, bilen artian abazue, puntxerrik itxarraka, garbitzen da bertan sartzen, bale? Eta gero ingo deu, birrindu. Ados? Vale. Zemos ikuste zo. Vale. Eskuekin edo na? Ba, eskuekin, zukalden esku garbi eskazu, ez da? Eskuekin. Venga, garbitu, behitu, tomate behitu ze erresa. Azala nola ja erreta da hon, errezkentzen da, behitu. Vale. Orduan, kenduko dugu azala, gero kenduko dugu kertena, hemen dakala pixka gogorra,
eta gainuntzekoa barrua sartuko dugu, bale? Baitu, ba. Hemen, bale. Bai, barrua sartu eta birrindu ingo dugu. Bale, horrelaxe. Eta esan duten bezala hemen kertena daka pixkat, gogorragoa, eta horiek kendu ingo dugu, bale? Eta hoia, barroa. Bale, eta piperrakin berdina ingo dugu, bale? Bai. Eta berta, baita ere botako zu, gazta pusketa batzuk. Bueno, eta bikote, taldi berian elkarrizketakin jarraitu behar dugu, Bai. Zenbat zeate taldian? Bueno, orain bost geha, ni oantxe sartu berri naiz taldian. Osa, guen arte lau izan dia. Bueno, bost zinaten lehenago, Bost, bai. Hori da, bi gitarra zeudela, baina gitarrista batek laga zuen, eta ni Eta sartu zu nahi zuen. teklatu da ekarri ezu saioa, orduan, ez leheno ez zion teklatu ikan. Ez. Ze ona, Bai, orduan bai. ikutua eman diozu eharra taldia, ez da? Bai, bueno, oantxe sartu berri nago, eta, bueno, oaindikan pixkat ikusteko da hor ze ikutu emate joten, baina... Eta bai, bai. teklatuan historia, nondik agatea? Hori azkenean zera, piano bat jotzia bezala, gitarra bat jotzia bezala, edo tarteko bat, edo ze izango zan gehiago. Nik uste igual jendeai liburatze jola behar baino gehiago, ze berez da teklatu bat bakarrikan jartzen dezula gainean. Vale, Bai. izango zan piano bat Bai. gainean eramaten desuna. Hori da, hoxe. Vale. Bai, ondo dago, ze azkenean nik uste teklista askon eta bateri jole askon igual, bueno, nire kasuan behintzat behitzen da frustrazio puntu bat ez. Beti Igual- anatzian da eseita eta Ez, erditen. atzian ez, baina ezin igual hainbeste moitu, Vale. eta ikusi nun behin kontzertu batian, pertsona bati hori jotzen nun, boa. Hori da Oraindik neria. ez dakit zertako erabiliko dudan, baina nik hau erabiliko. Bai, Bai, bai. Eta zuk hori erosi zendunean ja piano jotzen bazenekin, edo... Bai, Bai, ezta? Bai, ni... Noiz hasi zinen musika munduan zu? Niz, hasi nintzen musika eskolan eta 8 urtekin. Vale. Baita gehoia pasanu 12 urtekin junitzen konservatoioa, piano ikasketak iten, geho unibertsitatea, oza, handi noa... Zue familia zeate, ez da? Bai. Vale. Bai, da, Nire joa. Osaba, bai. Eta osaba gizartu zenion veneno pixkat, edo... Ba, eske gure familian beti danik, Bai, Bai, musikeroak aitatxo- izan zeate. Bai, ni bateria naiz, Bai. eta nire aitatxo zen bateria. Ah, bai, Eta ama- oza, aitonak ja... Bai. Vale. Bai. Eta bere ama, eta nire ama eskusuñua jotzen du, beti danik izan dugu itxean. Vale. Nundarra zeate, zu nungoa zea? Patxuko? Ni irungua. Irungarra, Bai. irundarra, eta zu? Ni Zumaiarra. Zumaiarra, ostras, Zumaiarra, ni erdi Zumaiarra naiz, Bai. Bo, ni erdi ez, baina nire umeak bai. Ondo. Eta orduan, eta nolatan sartu izan zea guain taldian? Ze utzi diozu, Bai. ondo ikasi arte, o nola izan da, Jo, ondo ikasi ez daki. A ber, gu kalekoa da, musikoa, nik beti da nik iaia autodidakta naiz. Betu, bakat gozat esango izut, ja, bigundu dia, eta guain kantxa eman diot, bale? Ah. Egur pixkat. Vale. Ikusezu, Eta nola da ekizu? bigoina, baitu, ja labana sartzen dalako barroaino xamurra. Vale. Orduan, bigundu dianian, guain, eman diot kandela bizar pixkat. eskarekin noiz benka, Hoi da. vale. Eta guain kandela emango jo, azala kurruskari geratukoa, eta martxan jarriko jo. Vale. Bueno, hau, listo, ez da? Ikustu du baietz. Vale? Bai. Esku garbitu errazkan da bazu. Bai. Eta moztu indizut. Esan, nahi zinan esaten, beti izan zeatela musikeroak etxean, ez da? Bai. Bai. Hori Baina handakazue. bera kriston ikasketak du, eta nik ustut, eta, bueno, oraingo musika eta dena kontrolatzen du pilo bat, eta, bueno, Tendentzia berriak ekarri ditu, bai, behar dugu pizka bat. porque gu Aize azkenean, berriak. Bai, beharrezkoa da, eta gainean bera kontrolatzen du pilo bat, ja melodiak, eta, nahiz eta gu gazteago da, baina... Baina, tendentzi berrikin gazteago da, gaurko gaztiak, ez da? Tori. Hori azkenean ikasketak, Claro. Eta zu ikasi izan zenune bai solfeo, musika eskolan, da holako, o kaleko musikerua zea. ez ni joan nintzen 2 urte, baina... Piperrazko ite zenun. Piperrez. Fakate, bueno, falta de concentración eta hori. Bai, bagea bi. Eta ez nuen lortu ateratzea aurrera. Baina, bueno, azkenean kriston ez dakit irumena, hola, eta, bueno, eta Eta belarri jagonare bai, ez da? Bai. Ondo. Bueno, hau, bai, joan bertzaiola guain vuelta batzuk, Ja iten nahi dianian, ja, hola, vuelta eta vuelta, ikustezu ja, azala nola iten nahi zaioen, behitu, txak. Eta beste pixkat eukiko ditugu, eta aterako ditugu, pixkat epeltzea. Vale, hor falta zaiguna. Behitu, antxua bota, bertara, Honea? bai, piperra utza daonan erdila edo hola, eta intxaurrak dena. Eta osua botatzen bat nahi gabe ze pasatzea. Ba, hartu goiara bat, Hori goiara batekin bota. Bai.
Gazta, ze klasiko bada? Parmesanua. Parmesano. Horregatik ibiliko gea lasai gatzakin. Zeratik, parmesano gaztak ja badaka behaien sustantzia. Antxua botako dugu, badaka sustantzia. Orduan, gatzakin kontuz ibiliko gea, bale? Vale. Birrinduko dugu, eta goi ikusiko dugu gatza bihar duen, edo ez. Eta ni aldi berian, ja jun bihar naiz hemen, baitare prestatzen gure bularrak. Bueno, bagoaz hemen, txerrek itxarraka. Hau dana botako dugu orduan, ezta? Bai, hoi da pixatuta, dena bota barroa. Vale. Bueno, eta Patxuko nola sortu zan? Patxuko naiz. Historia luzea da, zeren bat, Patxuko naiz taldekideak ni baino gaztea. Zu birrindu hau, Eman egurra. Emai. Bai, sartu eta birrindu, lasai asko. Ez, Patxuko naiz taldekideak ni baino asko gazteak dira. Orduan, ni jotzen nuen Jose Ripiago talde batean, Vale. Inigo Muguruzakin eta Javier Muguruzakin eta Zerritu arte. Eta haiek bere kotxean, bere haien amak eta aitak jartzen zituzten kotxean. Vale. Jose Ripiago, orduan, polita da, eta beti patxuka. Eta gero, ez debetzan garaian, haiek joaten ziren kontzertu guztietara baita oraingo taldean daudena. Eta Alemanian, ez debetzako gira batean, Jon Mari Beasainekin ez debetzako gitarra jolea, eta Patxuko naizen gitarra jolean, ni beti ningoen hori bidaiak gitarrakin eta hori jotzen, eta zergatik ez dugu zerbait egingo. Eta, bueno, Jon Marik eta bio, hasi ginen zerbait egiten, eta horrela sortu zen. Eta horrela hasi zan, eta gaur arte. Beti izan zeate 5 lagun, edo nola hasi zan taldea? Bueno, taldea bai, 5 lagun, beti bi gitarra, baina gertatzen da, orain gauda, bueno, esan duk oianak bezala, gitarra izan zuen bizkiak, eta esan dut, orain bertan gutxi behar dira. Eta hola, orain bajo gitarra eta bateria, abeslarieni, eta sartu da oiana. Bai. Vale, orduan, guraso izan da, elan asko etxen, eta utzi behar izan zaituztela. Bai, eskuminak, bai. Oide, zainduminak, etorriko haiz bueltan, lasai. Bai. Ondo, bueno, hemen ikusi zuen patatatxo egin ditugula. Guain bai, hauek, kurruskariak egiteko, patata chips horiek martxan jartzeko, ere bai berdeu olioa tope hotia, eta gero tita ingo ditugu, bale? Hau, listoak hau, gero entxalada montatuko deu, imiar deguna da betu, hau. Zemuz, asino be, oso ondo. Textura pure, no? Bai, pure bezala, hola pesto bat bezala, baina pixkat xamurragoa. Eta hemen begiratu, oain, barrun sartuko diou, bildurri gabe, oiarakada bat, bale. Eta oain inberduna itxi, eta baita ere jarriko dugu, hemendikan pasako dugu. Eta hortik pasatzeko inbiar deuna da, esan dugun bezala zikindu pixkat, dena ondo peatzeko. Beste hori zertzan? Hor dago, ogixe etua, oregano pixkat, baita ere gazta, eta guen limoia botako diot pixkat. Oregano zeba bota dituzu? Eskuz, hola, pixkat, hola, ikusten dezun belar pixkat, hola, bota diot, eta listo. Bai, bol batea, jarri, hola, limoia botako joten, hobeto izango da boltxo batean. Jarriko dugu horrela, limoia erditik zatitu, labana erdin sartu, eta botako jo limoia. Piskat mendikan, eta mendikan ere bai. Eta musika estilo, asko aldatu da hasi zinanetikan oain arte? Patxuko naizekoa, bueno, hasieratik hasi ginen, saiatzen ginen, denetatik pixka bat gure gustatzen zaiguna egiten, ez? Baina bai, urrengo diskarako gustatuko litzaiguke, pixka bat igual, oiana zuzendu pixka bat. Zuzendu edo ideak berriak. Influentzia berriak eta... Claro, ez que gu dakagu larogeiko markada influenziak, orduan, pues, pixka bat beste punto bat ikusteko, eta guk irikitzeko, ez beste gauza bat ezberdineko, sino guk ikusteko beste lehioak irikitak edola... Bai, gauza gehiago daudela ikia, eta gauza berriak... Aberastasunako pixka bat, eta hori, ez? Eta horretarako oso irikia da. Baitu, hor jarri diotori, baina gutxi iruditu zaita. Ingo dutena, baitu, hemen goiaraka botakoet, hau dena naztukoet horrela, eta jarriko dio pixka gehiago gainetik, zeirutu zaizue. Oso ondo. Kurruskari geldituko dan, eta segun gelditzen dan. Erdila honea, aprobetxatzeko hemen da hona, alegila. Erdila honea, eta beste erdila honea. Eta guan ja ondo lusatuko dugu, Kusiko zue, egarra geldituko dago. Bai. Egarra inberdiu gaurkoan ebai. Ordu inberdet, pixka lusatu horrela,
Oen dago la pixka morzongo bezala, baina gero labian, astean nian gazta urtutzen, astean da nian olio bedanak dantzan, ikusiko zu ze gauza egarra. Bueno, horrela, xe. Hombre, nahi petxu gau Egiten ez ikiztun zulo, hemen. Zulo egiten ari zaizu. Egiten ez bazkatu gota beta gauentzoz. Bai, Bai, ai, Me cachis como el la perro mar. de Pablo, fai, plap, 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 plap. Bueno, horrela da, pixkat emateko, ama, baina gero ikusiko zuen, laberatuko da, dana berdinduko da, eta txukuna geldituko da. Bueno, eta hemen jarriko diruna da, geresi tomatek esan dugun bezala ere bai. Bazterretikan botako ditugu, horrela xe, eta badi joa labea hau guztia. Vale, ordun, hau, gero patata jateko. Hau, listo. Piper hautza ere, listo. Pixka txukunduko deu, hau laberatuko deu, eta segituan gatoz entxalada prestatzea. Eta, bueno, zuek, ezautze alde zuek Carlos Arguiñano? Bai. Ezautze zuek Carlos Arguiñano? Bai, bai. Carlos, bai. Vale. Zauzta, bueno, beha zein darra da. Baina, zautzen badakizu eskola badakala, sukaldaritza eskola bat. Entzun da, Horienekin, bainekin Arguiñano daula restaurantia. Basu Arguiñano, bueno, autopistan atea, eta alto hori joak ajutezea, eta bertan dago, Aiala, Bai. sukaldaritza eskola. Bai. Ah, vale, Eta vale. bertan jo jungo gea, ezautzea, aber zeiten duenan. Oazen bertara. Al ataque. Aupa Joseba, eguardion, ni Mikel naiz, eta gaur kontan, Aiala Carlos Arguiñanon ostalaritza eskolan plater goxoa prestatuko izuego. Espero asko gustatzea. Hogein gaude eskolako sukaldean, hemen daude lehenengo urteko ikasleek, gaurko menua prestatzen. Hogein dela 26 urte ireki izan eskola. 1986 urten, urriak 10. Baina lehenik abendainon zehon, han kokatuta, oain Josebak obradoria dakan leku berdinen. Hemen daude erdi mailako kurtsua eta gero aparte dago masterra. Ni oaintxe nago bigarren urteen erdi mailako graduana, eta hoxe laizter, hemendik hilabetea, ja azterketakin da jatetxe eta jugo praktiketa. Lehenengo urte emate dugu gehien bat basia, eta ja bigarren urten sartzeigue sukalde tradizionala, eta gero lordikin, gure pasteliko maixuakin, horrekin helatuk, eta beste erabateko tartak egiten dugu. Gero bestalde, udaran hemen emateia umentzako eta helduntzako udarako kurtsoke bai. Eta bueno, oso interesgarria da, azkenen umek hemen jolaztea etortzeia, baino aldi beren gauza oso interesgarri ikasteitue. Gero hemen eskontzak eta komunilok eta barre izateia, urtean zehar, udaran eta danian. Oain, ja dana bukatu deula, presentatu deula eta ikusi deula eskolan historia, errezeta batitea jungo geha. Gaur ingo den platera uso errea izangoa, txundin mangoa, bere barruko patea eta txalota glaseatuarekin. Hortako, ibiliko deuna da mangua dadotan moztuta, puria manguana, vinagre balsamikua, gatza espeleteko piperrakin eta piper beltz pixka bat. Bestalde, hemen dakau lehenik indegun pate bat, hortako bere barruko gibela, bihotza eta errota erabilitugu. Bestetikan kurkumazko tosta pare bat azkau, eta hemen gero platera bukatzeko txalota batzuk lehenik temperatura baju negozita eta glaseatuko ditugu mantekila, oporto eta azukre pixkatekin. Eta usoa irikiko deu, iztarrak aterako ditugu eta petxua ingo deu laben. Oain, ingo deuna da, vinagre balsamiko honekin reduzituko deu, gero pure pixka gehituko jau, eta puria irakiten hastean momentuan mango xehetua botako jau. Eizan tematika bigarren urten sartzeigue. Pixkat orkatza, oreina, basurdia, usoa, galeperrak, eo zer gauza, tokatzeana, urtean tokatzeana, eta aurten nola uso urtea izan den, hause tokatzea. Eizai gozo puntu hori ondo sartzezateo. Bain bukatzeko piperra utz pixka botako jau, piper beltza da. Ni hemen hasi nintzen, betidan ikan sukaldaritza gustatu zaitelako, beste lan batzukin ditut oain arte eta erabaki noain, behintzat probatzia, eta beti jendiak ondo itzein izan dit eskola honeatik, horreatik hartu nuen erabaki hau. Ja
txutnia bukatu deunez, oain usua ebakitzen hasiko geha. Egalak enduko jo. Eta hau, oain, sartaia markatuko dugu. Bestetikan, hemen dazkagun iztarra hauei, hemengo azalak enduko jo. Eta saltza honekin, eta oporto pixkatekin, ingo duguna da bere saltza. Eta hor bertan gixatuko ditugu. Behin usua markatutakon hartu eta labea sartuko dugu. Hor, bero golpe bat emango jo, eta gero, bi petxuak banatuko ditugu. Hemen ikastian beste bentaja da, kanpoko jende asko ezautzela. Gure gelan adibidez Koreako ikasle badakau, eta gero Ego Ameriketatik ebai ikasle desente etortzeia. Iztarrak prest dazkau, usoa labean dago, eta oain txalotak glasiatuko ditugu. Txalotak plateronei gehitze jona da bisitasun eta gozotasuna, ez? Ja txalotak markatu ditugunez, oportu pixkat gehituko jo. Eta oain jungo beha pixkanaka azukria gehitzen, beak bere karamelizatua hartzeko. Ja osagai guztik prest dazkaunez, hasiko beha enplatatuakin. Bueno, Joseba, hementxe bukatze dugu gaur, plater honekin, espero et jendiei gustatzea, eta bakizue, nun gauden, Aiala Ostalaritza Eskolan hementxe izango beha, Bazkaita etorri nahi baldin mazue, o ikastea etorri nahi baldin mazue ere. Así que eskerrik asko etortzeatik, eta urrungo arte. Aupa, Mikel jauna, artista bat aiz, ze gauza goxua egitetu zuen. Ai, ama, zenbat ikasten nahi izaten, eta zenbat falta zaigun ikasteko bendikan. Bezarkada hundi bat launak, eta horrela jarraitu. Ona. Bueno, zue, bikote, hau gutxi falta zaigu, iteko. Beitu, nigin behar detena da hemen, esan dugun bezala, arrautza eskaldatukoet, baina botako dugu azkenengo 5 minututan, gero xamurra ateatzeko, bale? Hoi azteko, eta jarraitzeko, inbehar deuna da aguakate garbitu. Zemuz moldatzen eta aguakate garbitzen? Ondo? Bueno, ni normalean sartzen duk, goiara. Goiarakin sartzen dek? Bai. Bueno, ni ere gutxiko zuen teknikatxo bat, a ber, Beitu, Hori jakitia ondo da. A ber, aurrena kentzen dio, hau kentzen dio, teia kentzen diotela, xamurra daula ikusteko, hau errezatea behar da. Horko puntxa hori gorra limado, gorra otea. Eta gero teknika desberdina, baina bueno, bat, nik erabiltzen detena, beitu. Erditik amosten dut, eta ezurrak entzeko, golpe bat eman, da biratu. Nik bai hola egiten. Hori hola egitezu, ezta? Eta gero, hau, zu esan dezun bezala, alda, goiarakin atera, edo behitu, hemen txere baiten badeuela, goiarakin ateratzen badeu askotan puskatu inten dira, eta hola egiten badeu, osoikan ateratzen da. Iten deu markatu, eta guain bai kendu behitu azala bat, eta bestiak endo. Bi aldiak. Hau ere bai, markatuko deu, eta ber nola ateratzen zaizuen, Kenduko eta azala? Bai, kendu golaxe. Betu, hau zure kontu. Kendeuna da horrela egin, eta ja, azala guztiak entzen dio, bale? Venga, eta gero ingo deuna da hori xerretanin, bale? Nik itet alrebez, oza, mozteet erdila, eta gero hola da hola azalakin, pusketakin eta ateratzen ditut. Baitare. Dana balio du. Bale, eta guain xerratxuak ingo ditugu, bale? Ni beste alde batetik, ingo etena da, betu, olio autopera jarri, patata chipsak prestatzeko, eta atzaigu gozasko gerditzen, labia ikusi behar dauz zemuz di joan historia, batera ingo, bestela erringo zaigu hau. Ja, itxura erra hartu duta. Hementxe daka. Eta bueno, zuen abestiak, zene komposatzen ditu, nola kudeatzen dezue guztia? Iepala. Bueno, denok artean pixka bat, lokalean, edo nik idea batzuk igual lokalera ematen ditut, eta gero lokalean, pues, aldatzen dira pilo bat, baina saiatzen gara. Asko mareatzen izue, asko aldatzen izue. Bai, lokalean bai. Baina bello. Bai. Eta batzutan hobeako bestean esatzen zuen. Bueno, idea gauza bat, gero, claro, bakotxa daka bere ikuspuntotik hori, eta zergatik ez dugu egingo bateria, pues ni jasartuko nuke, hola. Ikutu hau emango nire bestia. Erabate aldatzen dira. Eta adibidez abesti hori, oinarria, zer da hobeto, lehendabizi musika dator, lehendabizi letra dator, lehendabizi doinua dator, nola juten dago? Gertatzen zaiguna sarritan da, lokalean igual idea bat ateratzen da. Bai? Eta dela, ostra, venga, berriro, aztu, saiatzen gara berriro egiten. Eta ez da berdin atertzen? Ez, galtzen da dana. Zukaldean gertatzen dira holakoak bai. Bai, ez da, eta, bueno, zukaldea da hori, arte bale, bai, orduan. Bai, baina arte da, eta behin lehen gaiak era batea daude, geho beste batea, eta geho esatezu berdin. Eman dizuna da, ostras,
aldatzen pixka bai, geratzen gara, mekatxiz, komo era, zergatik sentitu dugu hola, eta orain saiatu gara berriro egiten, igual pentsatzen, eta bueno. Eta bueno, Oiana, zuk zure proiektua ere badakazu, ezta? Bai, dela gutxi hasi naiz. Kontatu pixkaten mendanai, nondik noa ibiltzezean. Bueno, ni ibili naiz, hainbat taldetan, Neona, Marlik, jo ibili naiz, normalian teklista bezala, pixkat, beste pertsona batzuk ordezkatzen, eta hola. Baina, bueno, bai sentitzen nuen, aspaldikan nahi nuela egin zerbait neregatik. Azkenian, musika nahi beste denbora ibilita, eta pixkat, zerbait benetan betetzen dagoena eta identifikatzen dagoena. Eta bai duela gutxi hasiet nire kantu justo izan da, gaina gutxi gora bera patxuko ontaliakin sartxakin batera hasi nahi zebai nire bakarkako proiektu batekin. Osabak esatezun, ez da se me ba. Venga, torri ez da. Eguilla, no, bai. Los viejos zorros del desierto. Baina hori, eta nire intentzioa da urte hontan diska preparatzia. Oraingoz 2 kantu kaleratu ditut. Eta urte bukararako... Proiektu nola ditzen da proiektu? Akaleia. Ez du bala izan, Akaleia. Bai. Hori da. Bikain. Bueno, eta gaurko historia amaitzeko, abestitxon botako zue, o zer? Zaiatu gara zerbait egiten, bai. Venga, primizia gu irrikitan. Primizia gainea? Bai. Bota bostekoa. Oso ondo, bikote. Venga, eman neura, ni hause bukatuko, pixka txukundu, eta aldi berian dantzatu. Que se lleve la marea por mí, todo lo que llevo dentro, la lluvia de fuego, la rabia hiriente, la furia del viento. Ongi gogoratzen naiz oraindik, galdu nuen zeru guztia, zalantzen ikara, hotxen beldurra, zure guzkia. Bihotzean zen neukana, nirean bihurtu zen, geroaren besoetan, maitatuko zaitut. Que se lleven la marea por mí, todo lo que llevo dentro, ideas fugaces, rencores perdidos, el peso del miedo. Haur txiki bat naiz bakarrik, itxasontzen galduta, norobiderik ezerlo juen kontra, aizea eta hitzak. Bihotzean zen neukana, nirea bihurtu zen, geroaren besoetan, itxarongo zaitute guzkia. agertu arte, Todo estaba en las canciones, era miedo a la verdad, era resonar por dentro, era escuchar. Todo estaba en las canciones, era miedo a la verdad, era resonar por dentro, era soñar. Bihotzean zen neukana, nirea bihurtu zen, geroaren besoetan, itxarongo zaitute guzkia. agertu arte, Todo estaba en las canciones, era miedo a la verdad, era resonar por dentro, era escuchar. Todo estaba en las canciones, era miedo a la verdad, era resonar por dentro, era soñar. Todo estaba en las canciones, era miedo a la verdad, era resonar por dentro, era escuchar. Todo estaba en las canciones, era miedo a la verdad, era resonar por dentro, era soñar. que se lleve la marea por mí. Ona, bigote, oso ona. Eskerrik asko. Nune hongo zeate goltza gainetan, nun ikusiko zaituztegu udaberri hontan. Bueno, maiatzen hasiko garaia, Bai. orkestra batzuk, beti egiten dugu Nafarroko erratzun lehenengo kontzertu,
leku batean, Zubiputan deitzen da, eta hor beti egiten dugu lehen kontzertu rodatzeko pixka bat eta hori, Vale. eta gero jazten dugu eszenatokia pixka bat. Eta gero jarraitzeko udan unibiliko esaten osase sozialetan. Ari nola gara, topatuko bueno, bai. patxuko naiz Patxuko Facebooken, naiz, edo Instagram. Naiz ari es gara. N-A-I-S. Nice. Nice, eh? In English. In English, please. Nice. Ondo. Yes, nice. Bueno. Bikote, zei dute zaizue, plateratu etxukun zu egindako Bai, lana. hartuko dugu korreka. Bai, Bai. Mekatzen lamoz. Bueno, hementxe dakazue, entxadatxua, hementxe oiazkuak, eta hementxe patxuko naiz taldeko bikide. Zorionak, goxatzera aztegatik udan Bai. hoi, eta jarraitu holtza guztit goxatzen da plazetan Hori eta da. tokatzean lekuan. Hori. Ni jungo naiz, jaten ematen da nahi. Agur lagunak. Agur, eskerrik asko, ekipo! Adio playo!